geometria hiru dimentsiotatik hasita, esan genke, bai? Behin baino gehiagotan entzun duztazu esaten, umeak hiru dimentsiotan hobeto ikusten dutela plano baino, ezta? Guk naiz eta hau erabili planoa balitzan bezala, hau da, zuk hau esatetzazu zirkulua dela, printzipioz, ez da zirkulua da zilindro bat, bai? Zedeko beste hirugarren dimentsio hori, ezta? Bale, gukonek tratatzen ditugu lauak balira bezala, bai? Eta ikutu itzen dabe, bai? Honek ikutu aldabez eta ikusi aldabez eta ezaugarriak hobeto aztertzeko kapasak dira, bai? Bale, ze ezaugarria estatuko dugu gorputz geometrikoekin? Zuek nahi ditu zuenak. Hemen logika matematikoa landu behar dugu berriro. Dala, zeren arabera sailkatzea nahi dugu. Adibidez, honek ikusitza, nik sailkatu aldotez punta daukienak. Hauek egon aldire horrela. Edo, Maria Antonia Kanalzek esaten dabe moduan, sailkatu nahi duzun bezala, zun nahi duzun bezala egin multzoak. Bai? Honek errodatzen da benak, honek bai errodatzen da, adibidez, bale, honek biak enroda huitzen dabe, eta honek ez dabe errodatzen. Eta honek puntan amaitzen dianak. Oso ondo. Oso garrantzitsua da, beraiek esatea zergaitik egin dituzten zailkapen hauek. Ez badute esaten, malo. Bai? Berdin da, esan aldotu, honek dia, puntan amaitzen dianak, honek daukienak laukia orgoien, eta honek besteak. Bale, perfecto. Sobratzen direnak. Oso ondo. Zailkapen guztiak daude ondo eginda, bai? Zaskenien guk geometria lantzen dugunean, gabizena egiten da, ezaugarriak antzematen, hau da, Piagetek esaten dauen ezaugera fiziko hori lantzen, eta baita ere logika matematiko hori dala zailkatzen, bai? Baina, bueno. Orduen, gero, hemen be, zailatuko gazena da, ba, Brunnerren hiru pausoak jarraitzea. Horretarako, guk egin genduen eskola baten proiektu bat Pablo Picassorekin. Hau liburua dau oso oso ondo, editorial honek dauzka hainbat, eta danak erabiltzen ditugu geometria laitzeko. Bai? Baina, bueno, hau da kubismoaren inguruan, eta orduan guk horretan oinarrituko gara. Beti bezala hasiko gara esaten, ba, ia zein uste duzuen Picassok margoztu zuela, amalau urtekin da zein 79 urtekin, bueno, hine bana izen zan eskaneatu eta arbel digitalean ipini, eh? Bale, ba, bueno, esaten dute hau amalaukin, da 79 estan, logiko den bezala. Eta hemen azten da pixkat, ba, bere bizitza, ez? Ba, 7 urtekin, ba, zela margotzen zuen, amalau urtekin zela margotzen zuen, 15 urtekin zela margotzen zuen, eta hemen ikusten dugu, hala, hor kanpokoa da, beraz, bestea, zuek esan duzuena normalien esaten dabe, hori da txapuza esaten dabe, bai, ba, hori 70 urtekin margoztu zeban, ezta? Ta soilez pixkat historia kontatzen bere bizitzari buruz. Gero, esaten dutzazu, ba, beitxu, ja azkenien hemen aspertuta zegoela egoten, eta Parisera juntzala, tan lagun barik zegoela, oso triste, eta orduan hasi zan, margosten. Eta, orduan, oso triste zegoen ese kolore erabiliko zegoen. Eta normalien danok esaten dabe urdina, eta ba, bai, urdina da. Bai? Bastakitan kolorezko mostroaren liburua gaitik edo. Eta, gero ja lagunak egin zituen zirkokoak, eta zelen kolorekin margoste zegoen, da, gorria esaten dute normalean edo. Horia, horia, bueno, ba, la rosa. Gero, egiten dugu normalean, hau, maskara, azaltzen diet, zergaitik Picassori gustatzen zitzaizkion hainbeste maskarak, ze koleksionau egiten zituen, eta da, ba, berak esaten zuelako oso lotxatia zela, eta maskara ipintzen baduzu aurpegian, ba, zarelaka pasa edo zer gauza egiteko zeinok ezaditu ezagutzen. Orduan, bueno, bakoitzak bere maskara egin zuen, eta maskara egiteko erabili genituen aizen zan irudi lauak baita ere. Ovalo formakoak, eta, bueno. Eta gero erakusten dietau, kuadroa, esaten, ba, izen zala,
kubismoa, bale, derrepende intzabela mota honetako kuadro bat, eta bere lagunak esan ziotela soratuta zegoela, zerrengo zuen horrek, eta hemen esaten duen moduan, eukizuen, hau gordeta, pentsetan, oso txarra zela, ba ez dakitzen bat urte, baina igual amar bat urte edo, bai? Eta gero agertzen da hau gitarra. Eta esaten diet, ba margosteko hau gitarra. Normalean dan bezala, plano margosten dute, eta ikusten dugun bezala. Eta esaten diet, ba Picasso nahi zuela da, ba gitarra hori margostu leku guztisetatik begiratuta bezala. Bai? Orduen, horretarako, erabiltzen dugu hau espilloa, ipintzen dugu gure aurpegia horrerdian, eta ikusten da ba honek, kubismoko emakumeen honek aurpegia bezala, bai? Hori da alde guztizetatik ikustia nahi dugulako gure aurpegia zelan ikusiko zan, ezta? Eta hemen ja kubismoarekin astenga, eta jani normalean horra maitzen dut, ja ez dut jarraitzen, ez nahi sartzen, ez Gernikan, ez ezer, bai? Kubismoarekin amaitzen dut, eta ikusiko duzuen moduan, ba guk egin genuen gure kuadroa. Eta gure kuadroa izen zen, ba izara bat ipini eta, bueno, ikusiko duzuen bezala, bai? Orduen, gure kuadroa adibidez elementu hauekin sortu bagendun, gero bere aurpegiak atara beharko ditugu. Ipiniko dugu aurrela eta bere aurpegiak atarako ditugu. Margostu egiten dugu eta logiko, ba, zilindro, irtetzen da zirkulo bat. Bai? Honenak margostez moa duguz iztengo dia laukia. Bebain aldugu sartu pinturan eta bera aurpegiak atara. Bai? Horregaitik esaten dut hemen hiru dimentsitatik bi dimentsitara pasatzen da zela. Bai? Eta gero, claro, hau zer gertatzen da honekin. Bai? Laukizu zenbat iztetzen da egiten badugu horrela. Eta hola, pixkatxo bat investigazioa da eskatzen da bena matematikak eta batez be geometriak.